Segundo eta udal musika eskolaren hazkundea sendotu dau eta pandemia aurreko zifrak gainditu dauz. Ikasleak 15% baino gehiago ugaritu dira 7 eta 15 urte bitartekoen artean eta ia 30% 16 urtetik gorakoen artean. Gernika Lumoko segundo ola eta eskolak bilakaera egonkor eta iraunkorra izan dau azken 6 urteetan eta udalerriko kultura zein prestakuntza zutabetako bat dala azpimarratu dabe Gernika Lumoko udaletik 2020tik matrikulazioa mantenidu egin dala azaldu dabe, baina horrez gan pizkanaka hasten joan dela, batez be tarteko mailetan eta maila helduetan. Datuek errealidade desberdina islatzen dabe, adin tarteen arabera. Lehenengo mailan 5 eta 6 urteko ikaslei dagokienean, beherakada nabarmena jaso da 2020an, 30 matrikula baino gehiago izatetik, aurtengo ikasturtean 17 izatera igaro da. Beherakada hori, jaiotza tasaren beherakadari zor jako batez be, segundola eta musika eskolatik azaldu dabienaren arabera. Joera aldatu egiten da, bigarren mailatik aurrera 7 urtetik 15 urtera, hain zuzen be. Zifrak argi eta garbi positiboak direla aipatu dabe Gernika Lumoko udaletik, 2020an eskolak 289 ikasle ebazala esan dabe, tarte horretan gaur egun 346 direla aipatu dabe, hau da 47 ikasle gehiago, pandemiaz geroztik 15% baino gehiago hasi da, eta batez be 16 urtetik gorakoei zuzendutako 3. mailan igoera haren nabarmenagoa izan dela aipatu dabe Gernika Lumoko udaletik. 2020-2021 ikasturtean matrikulatutako 34 ikasletatik 43 dira gaur egun, hau da 30% inguruko hazkundea. Segundola eta eskolaren prestakuntza eskaintza irakaskuntza planaren ohiko ikasgaiez eta talde sendotu ez haratago doala esan dabe. Izan be, solfeoa, abesbatza, instrumentu individuala, banda, nagusi eta triki orkestak, gitarra, kamara eta triki taldeak, aur taldeak edo konboak besteak beste. Azken urteotan gainera, hautazko ikasgaiak, ikastaro monografikoak eta tailer espezifikoak sartu direla esan dabe, eta udalerria musika prestakuntzaren irismena zabaldu dabiela. Horien artean, nabarmentzekoak dira, ahots teknikari buruzko ikastaroa eta helduei zuzendutako hainbat tailer, alan zelan, trikitrisa, akordeoia, biolontzeloa, ukelelea edo korua. Martxotik aurrera, beste tailer bat egongo dala aipatu dabe Gernika Lumoko udaletik, pianoa ezagutzen izenburupean. Pianoaren ezagutza praktikoa ardatz hartuko dabe amen. Zifra horiekin, segundola eta Gernika Lumon hezkuntza eta kultura erreferente gisa dauen ibilbidea sendotu dauela aipatu dabe Gernika Lumoko udaletik bere prestakuntza proposamenean egonkortasuna, hazkundea eta dibertsifikazioa uztartuz.